Kaixo, gaur kontan edizuegu aurkeztu Luna Beberide upategia. Eta bertan, nahiz eta godeilua izan txurila dakenak amatuena, izango litzake hau matx beltza, dala mentzia bat. Behaiek upategian dazken lau ardo mota ezberdinak aurkeztuko dizkizuegu. Alde batetikan, aurkeztuko izeguen hau Luna Beberide, dala urteko ardua, eta 30 urte inguruko matx ondokin inda daola. Gero, urrengoa izango litzake finka Luna Beberide, hau berriz matx ondo zarragoakin inda daude, 50 bat urte ingurukoakin, eta 10-etikan 12 hilabeteko kriantza daka, kupeletan. Ondoren, hau matx ondo zarragoakin dauin da, 60 bat urte ingurukoakin, eta haunek 12-tikan 18 hilabete pasatzeitu barrikan. Eta ondoren, paixar, hau izango litzakela matx ondo zarrenakin inda daudena, 60 urtetik gorakoakin, eta hone pasatzeitu 18-tik 22 hilabete barrikan. Eta hau izango litzake gure oraingo proposamena, mentzia baritatia.